arreu, arreu, kanau ekin egun, jau solmua, batetik besteak ubezien nien. Bai, bai, orduan burdien, erbaten, eta hori ezagutu duzu zeu. Bai, hori ezagutu duzu zeu. Bai, bai. Bai, zeu enden pararako, ja hola horik esendu egiten, ez da? Bai, arreu apresako zendu? Arreu egu, bai, arreu egu prestatzen zen, bai. Eta zer prestatzen zen arreuan? Ba, arreu egu, bai, zuten zen, ba, oko eguek, betanetik eskutrakuek, eta toalia, eta ba, bai, etxera kondea ziren. Edo tresna. Bai. Tresna pebai. Bai, bai. Eta solorako tresna, eta olako gauzak eta bere? Neskan arreban ez, ez da? Zegero hori... Generalen, arregu ba neskan emisete bera. Bai. Neskan pa euren. Eta eurek egiten hemen. Bai. Edo inori horrein du, edo... Bai, ez pa beba... Preparau beste bat izan da, eta... Bai, bai, bai. Eta mutilek? Mutilek eta erbaten dirua. Bai,